Beste urte batez, Euskal Karabana Solidarioarekin elkarlanean arituko gara, Aljeriako Tindufeko errefusiatuen kanpalekuetan duela, 56 urtez geroztik bizi den Saharar herriarekin dugun konpromisoa agerian utziz. Gogoratu udala, 1984 geroztik senidetuta dagoela Birganduz dairarekin eta ordutik hona elkartasuna adierazi duela hainbat programa eta ekimenen bidez, hala nola, karabana honen bidez dibertsitate funtzionala duten pertsonak hezteko laguntzen bidez edo oporrak bakean umeentzako programaren bitartez. Getxotarrei dei egin nahi diegu, galkorrak ez diren elikagaiak eta produktu higienikoak ematen kolaboratzeko oso beharrezkoak baitira une honetan kanpamenduetan pairatzen duten elikadura krisiari aurre egiten laguntzeko COVID pandemiak larriagotuta gainera. Ziur nago Getxoko herritarrok beste behin ere erantzungo diogula dei horri. Eskerrik asko, Shukran.